Dakizuenez, horrengo azaroaren 23-tik abenduaren 3 Euskal Herrian Euskaraldia ospatuko da. 11 egun horietan, gure herrietan euskararen erabilera bultzatzeko ekintza ezberdinak eramango dira aurrera. Horretaz gain, zuek ere parte hartu ahal izango duzue. Belarri prest edo aho bizi. Belarri prest izatea aukeratzen baduzu, zure ingurukoek euskaraz egingo dizute, nahiz eta zu gero erdaraz erantzun. Belarri prest ikurrak esan nahi du euskaraz ulertzeko gaitasuna duzula. Beti euskaraz egingo diezu ulertzen duten guztiei. Eta ezagun batekin topo egiterakoan, lehenengo hitza ere euskaraz egingo diozu. Ulertzen baldin badute, jarraitu haiekin euskaraz. Egun horietan zehar, umeek ikastolan egindako dominak eramango dituzte etxera. Eta 11 egun horietan, gainean eraman beharre izango dituzte. Baina gogoan izan, hurrengo egunean ikastolara bueltan ekarri beharko dituzte. Astelehenetik aurrera, ikastolako sarreran izango duzue hormairudi bat. Guztion artean betetzekoa izango da. Ondoan, koloretako postitak eta idazketa tresnak ere izango dituzue. Utzi zuen mezuak euskaraz hormairudian itzatzita. Edozein mezu idatz dezakezue. Nahia bat, itxaropen mezua, burura datorkizuen edozein gauza positibo. Beti ere euskaraz izan da. Anima zaitezte parte hartzen.